Bueno, arratsaldeon guztioi, gaur irailaren 28 dugu, eta ohiko udalbatzako deialdia daukagu. Ongi etorriak guztioi, eskerrik asko hemen izategatik, eta lehenik eta behin eguneko aztergaien zerrenda berrestu egin behar dugu. Izan ere, baditugu hainbat proposamen eta mozioa aurkeztu direnak, eta hoien berrespena egin behar dugu udalbatza hasi aurretik. Hori horrela, eta atzo bozeramaile batzordean adostu genuen bezala, proposamenei dagokionez, 5. puntuan, lehenik EH Bilduren proposamena aztertuko da, bizitegi eremuei dagokionez tenkatutako herri izendatzea Hondarribia. PSek mozioa aurkeztu zuen gai berdinaren inguruan barkatu, eta 5. puntuan B zati bezala aurkezpena egingo da ere, eta azpi puntuan proposamen bateraturako irakurketa egingo da. Jasota? 6. puntua aldiz PSek Pedro Muguruzaren plaka zaharberritu eta erreteiratzeari buruzko proposamena eztabaidatuko dugu. 7. puntuan EH Bildu taldeak aurkezturiko proposamena euskararen normalizazio eta biziberritzearen alde, proposamen bateratua aztergai izango dugu. Eta 8. puntu bezala, PSek gerra zibilaren diktaduraren biktimak oroitzeko eta omentzeko egunari dagokionean adierazpen instituzionalari buruzko proposamena aurkeztu du eta hori ere eztabaidatuko dugu. Beraz, lau puntu horiek berretsi behar direnez, bozketara eramango dugu. Aldeko bozkak? Abstentzioak? Barkatu, berriro hasiko gera ez? Aldeko bozkak? Aho batez, eguneko aztergaiak onartuta. Beraz, idazkari jaunak ongi baderitzo, lehenengo puntuari ekingo diogu. Bueno, lehenengo puntua PSeko udaltaldeko zinegotziaren izendapenaren berri ematea da, Josu Alvarez Llegiregi jaunarena hain zuzen. Gogoratuko duzue, kargu hartu genuen egunean osasun arazoak zirela medio, Josu Alvarezek ezin izan zuela bertan egon, naiz eta gure azalpenetan denok eduki genuen gogoan, eta hori horrela prozedurak esaten du idazkari eta alkatearen aurrean kargua hartu dezakeela, eta, uda hontan, ustailaren 27. egunean, 27. Ustailaren 27. idazkari jauna eta ni neure aurrean nengoela, kargu hartu zuen, hitz eman zuen bere lanak zintzo beteko zituela, eta hori horrela gaur hemen daukagu zinegotzi izendatuta, eta desio dugu 4 urte oparoa izatea eta lan asko egitea. Zerbait esan nahi? Eskertu, momentu horretan, nik izan ditu nerea, baina eskertu udaletxearen eta zuen elkartasuna, herritaren elkartasuna baita ere, porque jende askok deituzun, eta gero baita ere, eskertu, nik unitzen bizi ambulatorbian, gero ospitalean, gero residentzian, azkenan prolikinikan. Eskertu langile guztiari, eta sistema publikoaren berritasun horren inguruan, espero dugu gauzak eta hori zorion du eta eskarrik asko.
Mesedez, itzaliko duzu. Oso ondo. Aurrera egingo dugu, bigarren puntua hainbat alkate dekreturin berri ematea da. Lehenengo dekretua aurtengo 2466 alkate dekretua da. Bertan, gobernu batzordearen osaera eta ze funtzio izango dituen gobernu batzorde horrek aipatzen da, bai hirigintza gaietan, giza baliabideetan, kontratazioan, ondasunen inguruan, lankidetza hitzarmenen inguruan eta gizarte zerbitzuei dagokionean. Honekin, nahi dena da, alkateak bere funtzioak bere gain bakarrik hartu beharrean, gobernu batzordearen esku ere ustea hainbat gairi buruzko erabakiak eta dekretua denon esku dagoenez, berri ematen da. Bigarren dekretua, aurtengo 2487 dekretua da. Honek aurrekoa zuzendu egiten du, funtzioetan akats bat zegoelako eta akats hori zuzenduta baita ere denon eskura dago, baino gai berdinaren inguruan da. Hau da, gobernu batzordeak beteko dituen funtzioen ingurukoa. Hirugarren dekretua aurtengo 2718 dekretua da. Eta dekretu honetan jasotzen dena da nola osatuko diren udaleko informazio batzordeak, hau da, hiri eta lurralde antolamenduko batzordea eta zein izango den batzordearen buru, osasuna babesteko batzordea, zein izango den batzordearen buru, nortasuna indartzeko batzordea, nor izango den ere batzordearen buru, eta gizarte kohesiorako batzordea eta nor izango den batzorde buru. Batzorde buru izateaz aparte, batzorde hauetan hartuko diren erabakiak eta batzorde buruek edukiko dituzten bete beharrak edo zehazten dire baitare dekretu honetan. Laugarren dekretua 2905 dekretua da. Dekretu honetan izendatzen da Gonzalo Balkarce Sagastume jauna behin-behineko langile bezala, konfiantzazko edota aholkularitza bereziko lanpostua betetzeko. Bere garaian adostu genuen Olatz Merkader funtzio berdinak betetzekoa eta kasu honetan Olatz Merkaderren lansari berdina eta jardunaldi berdina izango ditu. Hau da, 175ko dedikazioan arituko da eta guztira 14 ordainsaritan 54.000 euroko soldata izango du. Hau baita ere, legealdia hasi aurretik, bozeramaile guztiekin, adostuta edo adostuta baino esango dut informazioa partekatuta zegoen. Eskaria izan zen jaso genuena izendapen hau egiteko eta eskari horri erantzunez gaur jakinarazpena egiten dut. Izan ere, izendapen hau abuztuaren 9 arte ezin izan zen egin, prozedurak jarraitu, legezko prozedura jarraitu behar izan zirelako. Bosgarren alkate dekretua 3014 dekretua da. Alkate dekretua da. Eta honetan, bazaren inguruko ordutegi berria erabaki dela jakinarazteko da, eta bertan jasotzen da neguko ordutegia eta udako ordutegi berria. Honela, bazaren ordutegi berria publiko egin da eta talde guztiari jakinarazi zitzaien. Astelehenetik ostegunera goizez eta arratsaldez izango dela 8:30 ordu bitara eta 4:00 6:00. Ostiraletan 8:30 ordu betara goizez bakarrik irekiko da eta larunbatetan itxita egongo da. Udako ordutegiak aldiz,
astelehenetik ostiralerakoa 8:30 ordu biak arteko ordutegia izango du bazek, eta larunbatetan ere itxita izango da. Eta 2014 alkate dekretua, barkatu? 2014. Aurrekoa zen 2009 dekretua, eta orain 2014 eta 2028 alkate dekretuak izendatutako langileen lan uzteen inguruko dekretuak dira. Bertan administrazio orokorreko teknikari batek uko egin dio bere lanpostuari irailaren 25 datarekin, eta horren berri ematea egin beharra daukat, eta beste kasuan aldiz, administrari laguntzaile batek data berdinarekin bere lanpostuari uko egin dio ere, udalean jarraituko du lanean, baina beste lanpostu batean, lanpoltsa batean, programa bateko lanpoltsan zegoen, eta beste programa bateko aldi baterako programara pasako da, bera zegoelako lanpoltsan lehenengoa, eta berak erabaki duelako, bata utzi eta bestea hartzea. Jakinaren gain, dekretu guztiak, azalpenik behar, hirugarren puntura pasako gara orduan. Hirugarren puntua aurrekontuen ejekuzioari buruzkoa da eta berri ematea da ere. Aurrekontuen ejekuzioari buruzkoa eta merkataritza operazioetan dagoen berankortasunari buruzkoa hain zuzen. Kasu honetan, jaso dugun txostena bigarren hiruhileko informazioari buruzkoa da, eta bertan, ikus dezakegu nola Hondarribiko udalak eta bere kargu dauden elkarte eta fundazioak egin dituen ordainketen epeak, Hondarribiko udalari dagokionean, bigarren hiruhileko honetan ordainketa bataz bestekoa 14 egunekoa da, Hondarribia lantzenekoa 37 egunekoa da, eta Arma Plaza Fundazioarena 28 egunekoa. Gogoratuko dugu, legeak esaten duela, administrazio publikoak ordainketak egin behar ditula 30 eguneko epean, eta beti bezala, Hondarribia lantzenen zailtasunak daude epe hori betetzeko, guztira 37.000 euroko ordainketak egin dira, eta esan dudan bezala, ia 37 eguneko bataz besteko epean egin dira. Arma Plaza Fundazioa justu ibili da ordainketak egiteko epe hori betetzerako garaian, 116.000 euroko ordainketak egin dira Arma Plaza Fundazioaren aldetik bigarren hiruhileko horretan, eta 28 eguneko epean ordaindu dira. Eta aldiz, Hondarribiko udaleko ordainketak, 3.000.000 gorako ordainketak egin dira bigarren hiruhilekoan, eta bataz besteko epea legeden barruan 14 egunekoa izan da. Aurrekontuaren ejekuzioari dagokionean, aipatu beharra daukagu, gastuak eta ingresuak jasotzen direla, edo sarrerak eta gastuak jasotzen direla aurreikuspen honetan, urtearen erdiari dagokion gastuak eta sarrerak dira, jasotako eskubideak behintzat dira 16 milioi euro terdikoak, eta arrezagututako bete beharrak 10 milioi eurotik gorakoak. Hemen ikusi dezakegu nola portzentaian eskubideak edo diru sarrerak erditik gertu dauden, bigarren hiruhileko honetan, gastuak aldiz
nabarmen beherago laurdeen batean ingutxi gora bera. Beraz, geratzen zaiguna, datozen urte amaierar arte, gastuetan pilak jartzea eta diru sarreretan 100% arteko aurreikuspen hori betetzeko esfortzuak egitea izango litzateke. Zalantzarik, galderarik? Ulertu da? Bai? Ados. Laugarren puntura pasako gara beraz. Osasuna bermatzeko batzordetik, laugarren puntuan, prebentzio komunitarioko zerbitzuaren Hondarribiko 5. udalplana onartzeko proposamena dator batzordetik pasa ostean, diktaminatu ostean, eta Luperi emango diotitza berak landu duelako gaia. Bai, eskerrik asko eta arratsalde on guztioi. Irailak 21 ospatu zen osasuna bermatzeko batzordea, eta bertan Nerea Zuazua prebentzio komunitarioko gerenteak Hondarribiko prebentziorako 5. udalplana aurkeztu zigon batzordeko kidei. Lehenik eta behin eskertu plana idazten parte hartu duten guztiei. Batzordean planaren onarpena osoko bilkurara ekartzea erabaki zen. Kontutan izan behar dugu onartutako azken plana 2008-2012 urteetarako idatzi zela. Eta hau 2009tik iraungita dagoen zerbitzu kontratuari atxikita dagoela. Egoera hau erregularizatzeko lanketa abiatu dugu eta zerbitzuaren kontratazioa ahalik eta azkarren esleitzea da gure asmoa. Prebentzio komunitarioko zerbitzuak drogen eta beste menpekotasun jokabide batzuen erabilera eta abusua eta horiei lotutako arazoak murriztea edo saihestea eta bizi-ohitura osasungarriak sustatzea dute helburu. Onartuko dugun plana datozen urteetarako udal prebentzio zerbitzuaren lan ildo estrategikoak proposatzen ditu. Baina dokumentu irekia da eta etorkizunean antzematen ditugun beharren araberako eguneratzeak ahalbidetuko ditu. Joan den astean egindako osasun batzordean argi geratu zen denok ikusten dugula plan berria onartzearen beharra. Azkenik eskerrak eman nahi dizkiet talde guztiei joan den astean egindako batzordean izandako parte hartzeagatik eta erakutsitako lankidetzarako jarreragatik. Eskerrik asko, Lupe. Hitza hartzerik, norbaitek. Bozketara pasako gara beraz, aldeko bozkak. Barkatu? Ez, barkatu. Ez dizut ikusi. Gure aldetik, bai Lupek esan du nagotik, baina bai eskerrak eman nahi dugu zerbitzuan lan egin duten pertsonei, hilabete asko iraundu lanketa honek, eta benetan pozgarria da zerbitzua benetan behar duelako horrelako oinarri sendo bat, etorkizunari begiratzeko orduan garrantzitsua izango delako, eta berriro ere zoriondu eta eskerrak eman egindako lanagatik. Besterik ez. Mila esker. Bozketara pasako gara, ez barin badut ikusten edo, esan azuten mesedez. Aldeko bozkak, hau batez ez banago oker, onartua. Orain aurkezturen udaltalde desberdinek aurkeztu dituzten proposamenak eta mozioak eztabaidatuko ditugu, eta lehen esan bezala 5. puntuan jasota geneukan EH Bildu udaltaldeak aurkezturiko proposamena tenkatutako bizitegi eremuak izendartzeari buruzkoa. Ondoren Alderdi Sozialistatik ere jaso genuen mozio bat gai berekoa eta 3 udaltaldeen artean, EH Bildu, Alderdi Sozialista eta Abotxanitzen artean adostutako
ebazpen proposamen bat ekarriko dugu mahai gainera. Nik bai nahi nuke egindako lanketa, udaltele bakoitzak egindako lanketa balioan jarriz, zuek egin dituzuen ekarpenak zuek aurkeztea, eta horregatik lehenik eta behin EH Bilduri eskatuko diot hitza hartzea beraien proposamena adierazteko, ondoren Alderdi Sozialistari eta ebazpen proposamena garoak pasadit gaur goizean, eta zuri eskatuko dizut ebazpen proposamena irakurtzea. Bai, eskerrik asko, eta lehenik eta behin ere eskerrik asko aukera emategatekan gure proposamen individuala EH Bildurena onera ekartzeagatik. Gure proposamenak honela dio. Hondarribiko EH Bildu udaltalde politikoaren proposamena tenkatutako bizitegi eremuak izendatzeari buruz udalbatzarrean onartzeko. Erabaki proposamena dio, Hondarribiko udalbatzak udal gobernuari eskatzen dio udalerrian tenkatutako bizitegi eremuak izendatzeko prozesua azkartzeko asmoarekin, ahalik eta azkarren izendapena juridikoki bermatzeko behar den informazioa biltzea. 12/2023 etxe bizitza eskubiderako legeak bere 18.2a artikuluan eskatzen duen bezala. Beraz, gure lehenen proposamen hau zen informazioa biltzea. Eta azalpen nahi egiten genuen, finean etxe bizitza eskubiderako legea maiatzean onartu zen, eta bertako 18. artikuluaren arabera, etxe bizitza eskumena duten administrazioek tenkatutako etxe bizitza eremuak izenda ditzakete. Bertako etxe bizitza eskaintza eskuragarriagoa bihurtzeko politika bereziak aurrera eramateko. Era berean ere, badaukagu Euskal Autonomia Erkidegoko etxe bizitza legea eta bertako 10. artikuluaren arabera udalei dagokie etxe bizitza merkatuan eragiteko eskumena. Horregaitik eskatzen dugu ondorioz Hondarribiko udalak ere aukera daukala tenkatutako bizitegi eremuaren deklarazioa prozesua martxan jartzeko, eremuotan etxe bizitza konponbide eraginkorrak bilatzen laguntzeko. Hau da, etxe bizitza eskuragarria izateko eta eskaintza nahikoa sortzeko gure herrian. Eta batzen dugu datua, azken finean ez dela aukera bakarra daukala udala, baizik eta beharra ere bai, ikusita gure udalerrian 1.387 eskatzaile inguru daudela izena eman da etxebideko zerrendatan. Babestutako etxe bizitza bat behar dutelako, eta pertsona kopuru hori 753 dira herrian erroldatua daudenak, eta 654 erroldatu gabeak, baina Hondarbilan jaioak. Orduan, hori izan gure lehen proposamena. Eskerrik asko. Ni esker, Alderdi Sozialistari emango diot hitza, ondoren. Nuestra moción dice... Gure mozioak honakoa dio. Alderdi Sozialistak mozio hau aurkezten du bertako bizitegi eremuak izendatzeari buruz, bertako alokairu prezioak oso altuak direla ikusita, eta bertako legeak horrela eskatzen duela. Hondarribiak larrialdia bizi du bizitegi dagokionez, alokairuak 900 eurora jetzen dira, eta bertan oso etxe bizitza gutxi eskaintzen dira alokairuan, eta eskaera handia da etxe biden. Etxe bizitza legearen 18. artikuluak esaten du bertako administrazioak, eskumena duten esperientzioak, bertako araudietan akordaturikoaren arabera, zona hauek izendatu ditzaketela. Horrek esan nahi du, gure herrialdeek, gure udalek hartu dezaketela iniziatiba hori, Eusko Jaurlaritzari bertako zona batzuk bizitegi eremu tentsionatu edo tenkatutako bizitegi eremu izendatzakerik. Baldin eta bertako legeak onartzen dituenak, hau da, bertako hipotekaren karga, bai, etxe bizitzarenak, bai, bertako bizi unitateak, kopuruak, eta bertako elkarbizitzarenak, bertako errentaren 30% baino gehiago baldin bada. Eta bigarren baldintza da, etxe bizitza horren alokairua, edo erosketak, 5% igoera izan baldin badu aurreko aitorpenetik. Eta bertako KPI-aren araberako puntuak igotzen baldin baditu. Beraz, izendapen honek beste neurri batzuk ere behar ditu. Hau da, bertan etxe bizitza hutsak mobilizatu behar dira, eta helburu turistiko duten etxe bizitzak ere sustatu behar dira. Beste gisa bateko alkilera sustatu behar ditu, bertako gizarte beharrak asetu ahal izateko. Hori dela eta eskatu diogu udalari bertako departamentuak edo etxe bizitza departamentuak tenkatuko biziteki eremuak izendatza baldin eta legea betetzen baldin badu.
Eskerrik asko. Bukatzeko ronda honekin, bosterena gaur goizean udaltalde ezberdinek, bai EH Bildu, PSE eta Botxanitze udaltaldeen artean adostutako ebazpen proposamena irakurtzea eskertuko nuke, ondoren iritzi erronda bat zabaltzeko eta ondoren bozkatzeko. Bai, esan bezala, azken finean, bat egin dugu eta osatu dugu proposamen bateratu bat, eta bertan diogu EH Bildu, talde sozialistak eta Botxanitzek, ohiko proposamen eta mozio hau aurkezten dute udalbatzarrean Hondarribiko udalak Hondarribia tenkatutako bizitegi eremu edo gune tentsionatu izendatzeko prozesua ahalik eta azkarren martxan jartzeko. Horretarako bi eskaera egiten ditugu udalbatzarrean onartzeko. Lehenengoa da, Hondarribia tenkatutako bizitegi eremua izendatzeko 12/2023 etxebizitza eskubiderako legeko 18.2 artikuluan jasotzen den bezala eta izendapena juridikoki bermatua gelditzeko behar den informazioa biltzea. Eta bigarren eskaera egiten duguna da, Hondarribiak aipatutako lege honek, hau da 12/2023 etxebizitza eskubiderako legean aipatutako baldintzak bete ezkero, Hondarribiko udalak Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailari Hondarribia tenkatutako eremu izendatzea eskatzea. Izan ere, etxebizitza eskubiderako legeko 18. artikuluaren arabera, etxebizitza eskumena duten administrazioek tenkatutako etxebizitza eremuak izenda ditzakete. Bertako etxebizitza eskaintza eskuragarriago bihurtzeko politika bereziak aurrera eramateko. Eta era berean, Euskal Autonomia Erkidegoko 3/2015 etxebizitza legeko 10. artikularen arabera, udalei dagokie etxebizitza merkatuan eragiteko eskumena. Hau izan da bateratu dugun testua. Bai, eskerrik asko. Azken hau izango da, bozketara eramatea proposatuko dugun adostutako eskaera edo proposamena, erabaki proposamena, eta hitz erronda bat zabaldu nahiko nuke, talde ezberdinek ebazpen proposamen honen inguruan beraien iritzia adierazteko. Ez ditzu? Laburra izango naiz, izan ere bai EH Bilduk eta baita Alderdi Sozialistak ere nahikoa arrazoi eman dituzte edo muestra eman dituzte Hondarribiko egoera zein den ulertzeko, badakigu, ezta, tentsio handia dagoela etxe bizitza bat eskuratzeko Hondarribin. Betidanik defendatu dugu merkatu librearen esku hartze bat egin daitekeela, eta behingoz hau tresna bat da hortarako eta zaurgarrienei babes hori emateko. Badakigu hainbatek inkonstituzionalidadea edo ikusten diotela tresna honi, baina guk aukerak eta batez ere babes tresna bat ikusten dugu eta segituan babesa emateko prest agertu gara. Mila esker. Bai, arratzaldeon deneki. EAJak ez du hiru udaltaldeekin aurreikusitako mozioan aurka botorik emango. Baina ezin dugu aldeko botorik eman. Proposamen Eusko Jaurlaritzak errekurritu duen estatuko lege batean oinarritzen delako. Eta Euskadik etxebizitzaren arloan dituen eskumenak urratzen dituela uste dugulako. Badakigu Hondarribian arazo bat dagoela etxebizitzarekin. Eskaria eskaintza baino handiago da. Eta presioak ez dira eskuragarri familia eta gazte askoentzat. Hondarribia premiaz jarri behar du martxan etxebizitza erabakitzeko prozesuak, libreak eta babes publikoak, erosketa eta alokairu erregimenean. Eta etxebizitza berri horiek garatzea albideratu duen tresna plan orokorra da. Eta aporen tramitazioaren aurrean egiten alde bozkatu duen bakarra EAJ izan zen maiatzen. Eta aporen aldeko botoa emanez gain, etxebizitza turistikoen lizentziak gehiago ez ematearen aldeko botoa eman genuen ere. Araudi espezifiko bat garatu eta nartu arte. Eta horretan ere, bozkatu genuen bakarrak izan ginen. Badakigu etxebizitza eskuratzea dela gazten kezka handientzako bat. Baliabide gutxien dituzten familiena eta administrazioek herritarren
eskari itermide ematen eta errazten saiatu behar dugula. Horregatik Eusko Jaurlaritza martxan jarri ditu milaka gazteentzako alokairu laguntzak. Hilero 300 euroko laguntzekin. Udalak eskumenengatik merkatua eragin positiboan sortzen diren eskaintzan azter eta abian jar daitezke. Hala nola alokairuan bideratzen diren etxebizitzak utzek ibiren 150ko baria ezartzea. Argudio horiengatik, gutxiengatik ezin dugu gaur aurkeztutako mozioaren alde bozkatu. Gure ustez, aporen tramitazioen aurrean egiten ezinbestekoa izango da gai horren modu positiboan erakiteko. Eta zeintzuk horretan jasotzen dugun gauza bakarra da PSE hasierako puntua itzulteko egindako eskaria. Horren tramitazio 3 edo 4 urte gehiago atzeratuko du. Eta gobernu zalantzak eta erabaki falta. Orain arte egin duen gauza bakarra epeak luzatzean izan dela. Mi esker. Eskerrik asko, beste taldeek zerbait gehiago esatekorik. Bueno, nahi nuke eskertu bozeramaile batzordean ikusirik bi proposamen gai berdinari buruzkoak zeudenak eta eskaera egin nuen ea bateratu altzen egiten genuen eskaera, erakutsitako disposizioa edo eskertu nahi nuke, alik eta adostasun zabalenarekin onartzeko egin den proposamena. Hau esan da, bozkatzera pasako gara, aldeko bozkak, abstentzioak, gehiengoz onartuta. Seigarren puntura pasako gara, PSE alderdiak edo udaltaldeak aurkezturiko proposamena Pedro Muguruza jaunaren plaka zaharberritu eta eraberritzeari buruz. Alderdi sozialistari emango diotitza. Bueno, nik ez nuke nahi hau berriro ere ateratzea pleno batean, baina, bueno, las circunstancias son las que son. Bain dela, nik ospitaletik eta gero, arkitu nintzen, Pedro Muguruzaren plaka, hor behian degona, norbaitek, entzun, zementoa jarri edo tapatu. Yo creo que, bueno... Nire ustez horren aurrean, hor gerilditu nintzen, zer lortu nahi dute, egin nahi dute, oroimena estaltzea badago edo nondik edo handik egin behar dena interpretatu da. Egoera hala, mozio bat ekarri dugu eta zer esaten du, talde sozialistak ikusita zein izan den jokaera ezabatu dutelako abuztuan Pedro Muguruzaren plakakon bere ustez udal akordio bat urratzea ekarri du, 2018ko ekainean hartutakoa. Akordio horretan esan zutenaren arabera, horretan herritarrekin erabaki zen, kendu ziotelako seme adoptiboa zela, hau da plakan zegoena, baina ura etzen gauzatu. Bera, oroimen demokratikoaren legeak 35. artikuluan dionaren arabera, oroimen demokratikoaren aurkako simboloak eta bestelako elementuak aukera ematen du kentzeko edo gordetzeko beste liburutegian edo beste udal eremu batzuetara lehen aldiaren lekuko izan daitezen hori egin zen Sagarzuzurekin. Beraz, horiek horrela, horiek guztiak Hondarribiko udalak onartzen du berrezartzea Muguruzaren plaka eta aura kentzeko 20/2022 oroimen demokratikoaren legearen arabera kentzeko marmolesko plaka bat zen, Irungo marmolista batek egindakoa berrezartzea, bere onera ekartzea, kentzea eta udal gordailuren batean gordetzea eta besterik ez, eta horrela dena erraztuko dugu, ez egulako bideragarri iruditzen egia da, pertsona horrek izan ditzakela
nola ezan, arkitekturaren aldetik arkitektua izan zen, Hondarribian lanak egin zituen, baina egia da, hori Erorien Araneko arkitekto izan zela, eta beraz eskatzen dugu ikur horiek kentzeko legeak hala esaten duelako. Estalditakoa mesedez kendu, ekar dezagun bere onera marmola eta gorde dezagun udal lekuren baten aukera egongo delako gordetzeko beste elementu batzuk gure historiaren, gure oroimenaren elementu bat delako, hoize da gure eskaera eta besterik ez. Aitzol, mesedez. Txaldeon guztioi. Bueno, abotxan itzen premisa behintzat memori historikoaren inguruan eta ados egon gaitezkeen gai eta proposamenen inguruan behintzat gaiak adostasunean egitea edo jorratzea da, gaurko hau ez da kasua. Josu, aipatu dituzu bi gai uste dut pixkat xehetasunan behar dutela. 2018ko udalbatzako erabaki hartan edo lege ezberdin batekin koatzen ginen, 52/2007 legearekin, gaur egun lege hori ja ezer esan geratu dena eta lege berri bat daukaguna. Baina, esan duzu bezala gaia ez da berria, gaia hainbatetan jorratu dugu, eta gaur justuki Eusko Legebiltzarrean Euskadiko memori historiko eta demokratikoaren legeak kasu honetan ere oso garbia adierazten du zein den egin behar itzakena, eta kasualki edo PSEek aldeko bozka eman dio. 31 artikuloa izango denan hori, bintzat puntu hartako baten irakurketa egingo dut, memori historikoaren kontrako elementuak kentzearena alegia, eta alaxe dio. Memori historiko eta demokratikoaren aurkako elementuak erabilera publikoko eraikin pribatuan edo sarbide edo eta erabilera publikoko espazio ikusgarrietan badaude, eta ez badira borondatez kendu, dagokion udalak ofizio hasiko du elementu horiek kentzeko, ezabatzeko, edo ala badagokio, beste esanai bat emateko, agindua emateko prozedura. Eta, esaten badugu, gaur goizan onartu den legeak, baina indarrean ez dagonez, Josu zuk ondo aipatu duzu bezala, estatuko memori historiko eta demokratiko legean, urriak 19/2022 legean, 35. artikuluan, 4. eta 5. puntuan, aurretik aipatu dudan berdina aipatzen du ez. La retirada o retirarlos o eliminarlos. Ez dugu topatzen artxiborako gordetzearen aipamen hori, eta bestetik bai gustatuko litzaiguke aipatzea ere, uda hontan ere, Francisco Sagarzazuren bustoa kendu den bezala, normaltasun osoz eta hautsak arrotu gabe, kasu honetan beste prozedura baten bitartez edo, gaur goizean topatu dugu, udaletxeko panela, falangeko bandera ikusgarri batzuk bertan, eta Pedro Muguruzaren figura Frankoren ondoan, eta bai Aloskaidoz edo Kuelgamurosen inguruan. Orduan, guk tamales mozioni kontrako bozka eman barko diogu, baina eta mendik aurrera, memori historikaren inguruan, esan dudan bezala, hitz egiteko eta adostasunetara iristeko prest gaude. Eskerrik asko. Besterik? Berriz, hartzaldean denekeri berriz. Guk PSErekin alde ingo dugu, mozio honetan, baina batez ere argi nahi dugu esan, ez gaudela ados Pedro Muguruzaren pentsamolde eta nola jokatu zuen, baina batez ere bat egiten dugu, gure zoritxarrez, gure historian zati bat dela, eta hori bai alzela kendu, pieza hutsa delako, eta ez da suntzitu behar, alzen desmontatu isili-isilian, hartu, kendu, gorde, eta punto. Eta horren arira, hau ikusita, guk ados gaude PSErek egindako mozioaren. Ondo, eskerrik asko. Koldo? Bai, eskerrik asko alkate jauna. Guk ere kontra bozkatuko dugu, uste dugu fascismoak herrian duen iruditegi guztia ezabatu beharra dagola, gordetzearen egia da ez dela aipatzen legeetan, eta beraz kontra bozkatuko dugu. Mi esker, ronda bat zen,
baina Josuk berriro ere hitza eskatu duenez, hitza emango diot, baina eskertuko nuke denboran ere labur aritzea. Mila esker. A ver, yo creo que Nik uste okertzen dugula kontu bat, legea bai Espainikoa eta are Euskal Herrikoa gu alde bozkatu dugu eta gu horren sustatzaileak izan gara gai honi dagokionez, guk zer defendatzen dugu batez ere, pertsona batzuk loturaren bat izan badute sistema batekin diktaduraren garaian, esaterako, ez egotea eta ez goraipatzea udalerriaren barruan inondik inora, hori kontu bat da. Beste gauza bat, izango genuke ezabatzea. Ze zentzu daukazu gauza bat hartzea eta ze zentzu dauka hor, olako irudi bat, eduki bat zeukana edo esan nahi bat zeukana, ura ezabatzea, hori ez da ez demokrazia betetzea, ez oroimen historikoa, ez ezer. Hori da ekintza bat nun saiatzen zaren oroimena ezabatzen, baina gogoratzea ezin da ezabatu, azalduko duzun hori izan zen pertsona hori, seme kutsuna izan zela, izendapena kendu genion, baina edozein kasutan ere, alderdi arkitektonikotik begiratu ezkero, berak egin zuen, bai bizitegi soil batzuk, eta bai arrantzaleen etxea, eta dira, bai, egia da, beren itzalak badituztela horrelako elementuak, baina ez dira goraipatu behar. Eta mozioak zer eskatzen du? Goraipatze hurak entzea, plantea genezake bere irudia arkitekturaren aldetik balio bat daukala, baina ikusi behar duguna da, esangura politikoaren aldetik, herri baten kultura zein da, eta gizonura herri honen barruan, badauka kontakizun bat, gure herriaren kontakizunan batzurentzat eta besteentzat, eta zuzen bidez jotzean gai honetan da demokrazian aurrera ateratzea. Ezabatzen badugu kontrako bidetik ari gara, eta nik uste dut jarrera horiek ez diela onartzekoak. Ezin ditugu onartu, ez dugulako ezer lortzen, ez dugu lortzen ez batzuk eta ez besteak iritzira ekartzea, eta gizarte demokratikoetan batzutan ahalegin nahikoak egin behar ditugu ulertu ahal izateko historiak, gertaerak, pedagogia egin, txarto dagoena, txarto dagoela esan, baina ze balio dituzten pertsona kontuan izan, eta barkatu. Beraz, mozioa hildo horretatik doa, ulertu egin du. Argumentazioak mai gainean, nik bai gogoratu nahi dut, Pedro Muguruzari dagokion lanketa eta bere historiari dagokion ibilbidea, bai udaliburutegian badagoela ondo jasota, baita artxiboan ere badaudela berari buruzko aipamenak, orduan bere ibilbideari buruzko memoria ez da ezabatzen, baizik hemen baditugu dagozkion tokian berari buruzko eta bere lanari buruzko bai liburu eta dokumentuak. Baina, bai, hori horrela da, eta hautsak astintzeakin beste zerbait gertatzen da, hori ados nago, eta iritzi guztiak argi geratu direnez, bozketari ekingo dugu. Mila esker, aldeko bozkak. Kontrakoak, ez da onartu egindako proposamena. Zazpigarren puntuan EH Bilduk aurkezturiko proposamena da udaltaldeak, proposamena da euskararen normalizazio eta biziberritzaren alde. Adostutako dokumentua aurkeztea eskertuko nuke. Mila esker. Bai, aurkeztuko dudan proposamena Hondarribiko Euskal Herria Bildu, Abotzanitz eta EAJ udaltaldeen proposamena da. Erabaki proposamena. Hondarribiko udalbatzak udalgobernuari eskatzen dio euskararen kontrako oldarraldiaren aurka, baina batez ere euskararen normalizazio eta biziberritzaren alde datorren azaroaren 4an kontseiluak deituta Bilbon izango den manifestazioan Hondarribiko udalak bertan parte hartzea. Eta zertara dator proposamen hau egitea.
Udalei euskara utez aritzeko aukera ezetziz, Espainiako Auzitegi Konstituzionalak udalegaren aurka emandako epaiak kezka larria eragin dizkigu. Kezkagarria eta larria iruditzen zaigu sententzia euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuari oztopo jartzea delako. Helburu horren alde, udaletatik bideratzen diren hizkuntza politikak guztiz mugatzen bai ditu. Bide batez esan, herritar guztien hizkuntza eskubideak bermatzen dituzten hizkuntza politika direla atzera bota diren horiek. Ezetzi den udalegearen 6.2 artikuluak berariaz jasotzen baitu berme hori. Finean, euskara eta euskal hiztunak mespretxatzen ditu epai honek, eta euskarak normalizazio eta biziberritze bidean etorkizunera begira dituen desafio handiei aurre egiteko moduko hizkuntza politikak indarrean jartzea eragozten du. Eusko Legebiltzarrak kontzentzu zabalez onartu zuen orain baliogabetutako udalegea. Era berean, azken inkesta soziolinguistikoak argi erakutsi du gizartearen gehiengo zabal batek babesten dituela euskararen normalizazioa helburu duten politikak. Beraz, epai hori, euskararen biziberritzaren aurkakoa ez ezik, adostasun sozial handi baten kontrakoa ere bada. Azken batean, herritarren eta udalaren erabakimena jartzen ditu auzitan. Erabakimen horren defentza adierazi nahi dugu. Uste dugu epai hori oldarraldi judizial zabalago baten parte dela. Hizkuntza gutxitua jomugan dituen olatu erreakzionario baten kokatzen dela. Euskalgintzako eragileek kezka horren berri eman zuten joan den maiatzaren 10ean. Eta herritarrei dei egin zioten azaroaren 4an oldarraldi horren aurka, baina batik bat euskararen normalizazio eta biziberritzaren alde Bilbon egingo den manifestazioan parte hartzera. Beraz, hori da eskatzen duguna. Hondarribiko udalak azaroaren 4an kontseilua deitutako manifestaldian parte hartzea. Eskerrik asko, norbaitek zerbait esateko rik? Noemi, mesedez? Lehenik eta behin guk eskatzen dugu auzitegien erabakiak mesedez errespetatzeko. Guk bozkatu genuen aipatu lege horren kontra eta esan genuen artikulu batzuk konstituzioen aurkakoak izan zaitezkela, orain auzitegi konstituzionalak inkonstituzionaltzat jodu hain zuzen ere erakundeen funtzionamenduari buruzko dokumentu guztiak elebakarrean euskaraz egin ahal izatea. Guk denon eskubide linguistikoa, hizkuntza eskubideak defendatu nahi ditugu. Herritarrak aukeratzen duen hizkuntzan onartzea erakunde batena hizkuntza bakarrean egotea dela euskala, dela gaztelania hizkuntza eskubideen aurkako jokabidea litzake. Zeren gure kaleetan euskaraz aritzen diren pertsonak ekartzea dokumentuak gure erakundetara euskara hutzean daudenan, nik uste dut ezetz hori ez dela kontua. Komunikazio hizkuntza bera baliabide bat da, informazioa edatzeko eta zabaltzeko. Izan ere ikusi besterik ez dago ze gertatu den kongresuan, bai Bilduk eta bai EAJak esan dute beren adierazpenak egingo dituztela bai euskaraz, bai gaztelaniaz. Eta zein da azken helburua, mezuak hartzaileen gana heltzea. Beraz, guk euskararik ez dakigunok uste dugu komunikazioaren azken helburua hori dela, heltzea hartzailearen gana, eta komunikazioa beraz bai euskaraz eta bai gaztelaniaz egin behar dela, dokumentuak euskaraz eta gaztelaniaz gure erakundetan hala egon behar dute. Kasko Noemi, iritziak argi geratu dira, beraz bozkatzera pasatzeko proposamena egingo dut. Aldeko bozkak, aurkako bozkak, gehiengo onartuta. Ondoren, 8. puntura pasako gara, Alderdi Sozialistak aurkezturiko proposamena urriaren 31an gerra zibilaren eta diktaduraren biktimak oroitzeko eta omentzeko egunean egindako adierazpen instituzionalari buruzkoa. Zuena da hitza.
Declaración institucional con motivo del 31 de octubre, Día del Acuerdo. Fundamental. Dokumentu honen helburu nagusia da Hondarribiko udalak bat dator zuzenbide humanitarioaren oinarriekin eta bai ze udal oinarri eta zelege oinarri erabili behar diren egunura ospatzeko orduan. Zeren kontua da, gertatu izan diren giza eskubideen urraketa guztiak gertatu zirenak uztailaren 18ko urraketa guztiak berriro ez errepikatze. Beraz, zein da kontua bizirik irautea une hartan gertatu ziren une lasgarri horiek eta gordetzea oroimen kolektiboan gerraren hondamendia zen izan zen eta totalismoaren jokabidea eta biktimen duintasuna bai oraingoa eta bai gerokoa eustea eta bi proposamen daude. Lehenengoa bat egitea urriaren 31an 2022tik egiten diren ekintza guztietan parte hartzea, bozeramaileen batzordean, eta hori da idazkiaren espiritua. Zergatik ekarri dugu? Duela urtebete, dokumentu hau berau, aurkeztu genuen, duela urtebete ze esan ziguten, joan zaitez, uste dut batzordea zela, elkarbizitza batzordea, urtebete joan da, eta egoera berean gaude. Hori izan zen neurri baten trastelekura bidali zuten guk aurka egin genion eta horregatik ekarri dugu gaur, oroitzeko egia da gaur proposatu digutela bozeramaileen batzordean hau dokumentu hau 26 urriaren 26 atzeratzea eta beste mozio bat ekartzea eta oraindik helduko ginatekela 31an aurkeztuta. Guk ez daukagu ezelako arazorik 30 egunez atzeratzeko. Ez dago arazorik gure aldetik data finko bat daukagolako, baina zein da asmoa gurea legearekin egokitzea herriaren benetako egoerara. Esan nahi dut, zein den oroimen historikoa, Hondarribikoa, badauka bere irakurketa, oroimen tokietan, badauka bere irakurketa, garbitu zituzten funtzionarioetan, kargu politikoetan ere bai, beren arduretatik kendu zituztenak, bai udalean, erakundean eta bai herrian eduki zituztelako jarrera ezagun batzuk gerra garaian eta guk zer egingo genuken urterik urte onartu unean uneko gertaerak gure herrian izan diren gauzak eta zein da kontua oroimena gogoratzea importantea da gero berriro ez errepikatzeko. Zeren azken baten ez errepikatzea da euki behar duguna, beti izaten duzen normalean arrainaren moduan gogoratzen dugulako eta gizarte batek euki dezaken gauzaritzaren hoize da, oroimenik ez izate ez gogoratzea eta hau da elementu bat daukaguna, baina bizitzaren alderdi guztietan eta hortik doa. Guk berriro errepikatuko dugu, onartzen dugu urriaren 26an mozio hau aurkeztu ahal izatea. Bestela lehenengo aldia eztabaidatzen duguna gaur aurkeztutako mozio honen inguruan, baita ere esan beharra daukat sukaldeko lanketa hori egitearen aldekoa naizela. Ados egon gaitezken proposamenetan iruditzen zait edo nire saiakera behintzat izango da adostasunez udalbatza hondetara ekartzea eta elkar lankidetza baten ondoriozko proposamen bat izatea. Ez daukat inolako objekziorik jartzerik, salbu ez dela nola aurkeztu den edo mozio bitartez irailaren 25ean ez banago oker, gaur irailaren 28ean eztabaidatzeko aurretik lanketa gure artean burutu gabe. Are gehiago esango dut, gaur Eusko Jaurlaritzan Euskal Memoriaren legea eztabaidatzen zenean, eta Josu ondo esan duen bezala, beraiek ere izan direla... Irutu zait zerbait esaten zenetan. Josuk esan duen bezala, Alderdi Sozialista impulsore bada gaur eztabaidatu den lege berri honena alde bozkatu dute, baina ez Alderdi Sozialistak bakarrik, baita ere beste hainbat alderdik ere, eta hor adostasun maila altuko
lege bat onartzea proposatzen da, eta justu egunari dagokionean lege horretan 11. artikuluan neurri eta ekitaldi instituzionala gerra zibilaren eta diktaduraren biktimak oroitzeko eta aitortzeko 11. artikuluan, 2. puntuan esate du kolpe militarraren zein diktaduraren biktimak urtero oroitu eta omentzeko egun bat zehaztuko da. Ni oso prest nago, egun hori zehazteko urriaren 31 izan edo beste egun bat izan, baina horren inguruko lanketa bat egiteko. Eskertzen dut, hilabeteko epe hau eman izana, berriro gai honi buruz udalbatzan, ohiko udalbatzan jarduteko, urriaren 31 izan behar baldin badu, urriaren 31 izango da adosten dugun epea, eta Jaurlaritzan edo beste alderdiekin beste epe bat adosten baldin bada, beste epe bat izango delako, baina gai horren inguruan uste dut adostasun maila nahikoa eukiko genukela talde guztiok aho batez onartua izateko. Beraz, datornilean, eztabaidatuko dugu gai honen inguruan. Ongi baderitzuzue, beste hori ere. Ados? Mila esker. Beno, orain, gobernu organoen kontrolen inguruko atalera pasako gara, 9. eta udalbatzako 9. eta 10. puntuei dagokiena. Ni saiatu naiz, berri hasieran 2. puntuan aipatu ditudan berri emate hoiekin, hainbat dekretu garrantzitsuak iruditzen zitzaizkigun edo hainbat dekreturen azalpena egiteko, izan ere, denbora daramagu gobernu organoen kontrola deitzen digun puntu honetan, oraingoan ekarki dugu 2023ko 1869 zenbakia duen dekretutik 2018 zenbakia duen bitarteko alkateen dekretuen berri emateari buruz, eta noski ulertuko duzuen bezala, 1300 dekreturen berri ematea nekeza izan daiteke, zerrenda badaukazute eta ez dakit galderarik badagoen horren inguruan. Bai, nik justo, bukaerako dekretu bat da, 3034 dekretua bertan bono kanpaina baterako, aurrekontuan 32.000 euro inkorporatzen dira, pentsatzen merkataritza eta turismoko aurrekontuan, eta jakine nuke hori izango den bonoetarako bideratuko den kopurua, eta ezin den pixka bat gehiago izan, jakinda beste urtetan hain ondo funtzionatu duen bono kanpainak, eta pentsatzen dut gabonetara bideratuta egongo den horretan, kopurua zergatik hau izan den, eta ez beste bat pixka bat altuagoa edo horretara. Bai, eskerrik asko galderarengatik, izan ere, jakinarazi zitzaigun email bitartez, Jaurlaritzatik bono kanpaina baten abiatzea egite zutena, beraiek ez dute aurrekonturik jasotzen bono kanpaina egiteko, baizik mekanismoa jartzen dute martxan, ongi ezagutzen duzun bezala, eta informazioa jaso genuen bezain pronto, jabetu ginen interesgarria zela eta aurrekontuan ia horretarako partidarik bazegoen galdegin genuen. Tamalez, etzegoela diru partidarik jakinarazi zitzaigun teknikarien aldetik, eta orduan ezoiko edo kreditu aldaketa bat egin behar izan dugu alkatetzaren ebazpen bitartez. Hori da dekretu horretan jasotzen dena, kopuru zehatza bonoetarako 30.000 euroko kopurua izango da, gainerakoa tramitazio gastuei dagokiena da, eta, ez banago kerrez esango dut, ziur esango dut, erabakia hartu genuenean kopuru hori jasotzearena, gainerako taldei bozenamaileak ditugun gure komunikazio taldean edo konpartitu zen, eta adostasuna adierazi zenez aurrera egin genuen kopuru horretan. Jarri daiteken kopuru handiago edo ez, esaten dudan bezala,
tramitazio berezi bat izan da, esfortzu bat egiten du udalak, etzegolako aurrekontuan aurrikusita, eta jaso da, kopuru bat 30.000 eurokoa, berez 10 euroko bonoak izaten diren horretan, beraz, 3.000 bono aterako dira, eta iruditu zaigu beste non iritzia izan da, kopuru hori sartzea. Eskerrik asko zuri. Beste galderarik? Erreguta galderetara 10. puntura pasako gara beraz. Eskertu nahi dut, taldeek aurrez jakinarazi dizkidazutela galderak, eta, bozeramaile batzordean adostu genuen bezala, talderik handienetik txikienerako urratsa egingo dugu. Galdera bat baino gehiago da, ez bazaizu inporta, banan-banan erantzungo ditut, eta hitza EAJ-ko taldeari pasatzen diot. Kalixa, nahi duzuneak. Arratsalde on guztioi. Ohikoa den osoko bilkura honetan, Eusko Alderdi Jeltzaletik sartu ditugu bi galdera, aipatu duzun bezala, hasiko naiz nik irakurriko dut lorezaintzako zerbitzuaren inguruan, 8 galderak irakurriko ditut, eta gero zure erantzuna, bale? Alkateari zuzendutako galderak direlako. Lorezaintzako zerbitzuaren grebaren amaiari dagokionez, egin ahal izan diren promesen forme eta ondorioek kezkatzen gaituzte. Ez dakigu zehazki zer agindu duen alkateak, ELA sindikatuak, ontzat eman ditzan eta protestak amaitu ditzaten. Are gehiago, kezkatzen gaitu alkateak langileekiko eta ELA sindikatuarekiko idatzizko Bai, listo. Bai, listo. Bai. Hemendik ere, bai, Julián, hemendik ere. Doble hona da. Bai, Noemi? Bale. Are gehiago, kezkatzen gaitu alkateak langileekiko eta ELA sindikatuarekiko idatzizko konpromisorik ez duela baieztatzeak. Jokabide horrek, gardentasun gutxi duela iruditzen zaigu, hurrengo galderei erantzun dezala eskatzen diogu. Herritarrek informazio guztia jakin dezaten. Lehenengo galderakin hasiko naiz, udalak agindu aldu lorezaintzako langilei soldata 20% igotzeko, ELAk duela aste batzuk adierazi zuen bezala. Bigarrena, zein irizpide juridiko eta administratibo hartzen ditu erreferentziatzat igoera horrek. Hirugarrena, nola eta noiz gauzatu nahi duzue soldata igoera eta lan orduen murrizketa. Laugarren galdera, formula hori erabiliko aldu abotsan hitzek, hau da, soldatak 20% igotzea eta 100 ordu murriztearena, beste enpresa eta langile batzuen arteko etorkizuneko lan gatazkak konpontzeko. Bosgarren galdera, udal gobernuak kontratutako plantilla subrogatuak funtzionarioen garbiketako langileen edo kiroldegiko langileen baldintzekin parekatu nahi alditu. Seigarrena, horrela bada, zergatik ez du administrazio prozesu garden eta lehia azkekoa irekitzen oposizioan sinetenean eskatzen zenuten bezala. Zazpigarrena, zein da berdeguneak garbitzeko, belar sastraka garbitzeko eta mantentzeko plana berriro martxan jartzean,
Ikus daitekenez, oraindik ez dira egin lan guztiak. Eta azkeneko galdera, zerbitzuaren kalitateari eutxiko alzaio lorezain bakoitzak 100 ordu gutxiago lan egingo dituela kontuan hartuta? Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuri. Bueno, lehenik eta behin, promesez, ari gara, hasi zara galdetzen, eta, bueno, guk ez dugu promesariekin hori egin. Guk kudeaketara iritsi garenean, tenkatutako greba bat aurkitu dugu. Eta tenkatutako greba horren aurrean, eragileekin elkartu gara. Ez dugu ez promesarik egin, ez dugu ez akordiorik sinatu, guk egin duguna izan da espediente zehatzaile bat abiatu. Ikusten genuen kontratazio bat zegoela eta zerbitzu bat kontratatuta genuena betetzen etzela ari enpresa. Beraz, iriki genuen espediente zehatzaile bat. Gukelarekin hitz egin dugu, eta guk elaiekin edo ansareo taldearekin, kasu hontan ere hitz egin dugu. Eta biei gauza bera esan diegu. Zerbitzua martxan jartzea beharrezkoa genuela. Galdetze zigutenean zein zen gure ikuspegia, argi esango dut ere. Guk uste dugu udalarentzat lanean dauden langileek eta bai propioki kontratatuak edo bai azpikontrata baten bitartez lan egiten dutenek baldintza berdinak izan behar dituztela. Eta guk hori da mahai gainean jarri dugun, ez da konpromisoa, hori gure nahia da. Guk ulertzen dugu udalarentzat lan egiten duten langileek, kasu honetan lorezaintzan lan egiten duten langileek, udalak dituen lorezainek dituzten baldintza berberak eduki beharko dituztela. Hori da eta behin eta berriro azpimarratu izan dut, ez duela sinisten azpikontratazio sistemetan. Estrukturalak diren lanak propioki kudeatu behar ditugulako guk geuk. Eta zerrekin aurkitzen gara, propioki lanean ditugun lorazainek eta azpikontrata baten bitartez lanean dauden lorazainek kasu honetan oso baldintza ezberdinak dituztela. Eta nik uste dut hori ez dela justua. Eta orduan, guk planteamendu horretatik abiatuta, eskatzen duguna da, zerbitzua betetzea, eta guk gure nahia izango litzatekela, udal langileek, lorezain langileek dituzten baldintza berdinak, izatea, azpikontratatutako langileek. Iruditzen zaigu hori delako modurik errexena, etorkizun batean, azkenean, udalarentzat kostu asko zera handiago izango duelako, azpikontrata baten bitartez, udalak eskaintzen duen zerbitzu berbera emateko modurik egokiena dela. Eta guk ez dugu inolako konpromisorik izan. Bai esan dugu gauza bat, kontratua betetzen denean, ez dugula berriro renovatuko. Kontratuaren amaierar arte gure konpromisoa betetzea dago. Kontratua amaitzen denean, ez dugu renovatuko. Hori da guk hartu dugun nolabaiteko konpromiso bakarra. Niri gustatuko litzaidake jakitea zeren oposizioan egon du naizenean, aipatu da hemen, oposizioan engonean jarreba nuela, eta oposizioan egon naizenean, uste dut, iritzi berbera, behin eta berriro, mahai gainean azaldu izan dudala. Eta bai, esan beharra daukat, garai hortan gobernu taldean zeuden ordezkariek, beste jarrera bat izan zutela, beste greba batekiko. Eta bai, konpromisoak sinatuta utzi zituztela. Eta orduan, galetzen dion nere buruari, zuek kudeaketan zeundetenean, eukiko zen dituztela firmatutako konpromiso hauek betetzeko legezko ibilbide bat aurrikusita. Orduan, nik ez dut firmatu behar izan dokumenturik legezkotasuna nolabait konprometitzen hauena. Baina bai daukagu hemen dokumentu bat sinatuta eta datozen asteetan tokatuko zaigu honen inguruan eztabaidatzea konpromisoak sinatuta utzi direnak garaiko gobernu taldearen aldetik. Beraz,
erantzunak zuek beraiek izango dituzutela iruditzen zait. Eta, ez dakit garbi izan naizen, bai, falta zait uste dut, belar jatze planifikazio dugun, teknikariek erabaki dutena. Teknikariek erabaki dute, bozeramaileak badaukazute guri teknikariek jakinarazi diguten langintza planifikazioa, eta uste dut informazio hori elkar banatu dela. Uste dut nabarmena dela ere, irailaren hasieratik lanean hasi zirenetik, eman den garapena nola zegoen herria eta nola dagoen herria. Bereziki gogoratu nahi dut jaietarako egintzen esfortzu berezia, ze akordioa abuztuan zehar lortu bazen enpresa eta langileen artean, eta hola adierazi dute, bai langileek eta bai enpresa taldeak, beraien arteko akordioa dela, guk elkarrizketak izan ditugu, baina guk ez dugu akordio horretan nolabaiteko implikazio zuzenik izan, eta gogoratu, abuztuan izateak ere badauka nolabaiteko arrazoia, hizketa garai bat ireki zela, lanketa bat egin zela, eta lanketa horretatik beraiek iritsi zirela akordio batzutara. Eta uste dut jaietan denok nabarmendu dugula, erabilgarri etzeuden espazio batzuk erabilgarri egon direlako, eta uste dut ni behintzat eskerronekoa naiz egin den esfortzu horregatik. Garbi erantzun dut? Politika mailan gaude eta erantzun duzu. Aldut zerbait esan? Bai. Noski. Bai. Bain guk ere begi honez ikusten dugu egin den esfortzua. Zuk aipatu duzun bezala, jaiak binolen greba zorionez eten egintzen, eta lan asko egin dutela hori denok ikusi dugu, eta txalotzekoa da esfortzua, langileen esfortzua. Guk entzun dugu, edo ELA sindikatuak esan zuen, eguneko 20 hori, ulertzen dugu kontratu bat indarrean dagonean, ezin dela eten, edo eten denian, beste baldintza batzuekin atera behar dela. Eta hori izango da, 2022ko urrian okerrez banaiz, igual beste fetxa bat da. Interesgarri izango da jakitea bertako barruko funtzionarioen iritzia, zuk esan duzu, begi honez ikusten duzula baldintza berdinak izatea, binon prozesua edo lan prozesua postu bat lortzeko ez da berdina funtzionario batena edo azpi kontratatuta dauden errespeto osoarekin, dudik gabe, beste langileak. Azpi kontratatutako ditugu etxezitzeko laguntza, garbitzaileak, kiroldegia, liburutegia, bai, asko daude, eta horrek suposatuko du baldintza berdinak egongo badira, edo urte batzutara egongo badira baldintza berdinekin, lehenengo kapituloa asko igoko da, eta interesgarri izango da, igual ez da momentua debaterako, beste formato batean, batzorde batean edo, nik uste dut honen inguruan, pertsonalaren inguruan eztabaidatuko dugula, gainera uste dut beste alderdi batek gaur horren inguruan galderak ingo ditula, binon epe motzera hartzen diren erabakiak batzutan epe luzera gero ondorioak diferentiak izan daitezke, eta gure aldetikan gu pres gaude hitz egiteko, lan balditzen inguruan hitz egiteko, pertsonalaren inguruan hitz egiteko, erantzun didazu eta ulertzen du 8 galdera atzo sartu genitula, naiz eta orain dela aste batzuk prentsan iragarri galdera berdinak, bai, eskertzen dizut erantzuna. Bai, eta zehazteko esango dizut, noski lehenengo kapituloan igoera supasotu dezakenak, laugarren kapituloan jetxiera eragingo du ere, eta gai honi buruz hitz egiten jardungo garela zalantzarik gabe lehenengo etorriko zaigulako garbiketaren pleguaren inguruko eztabaida, eta hori hilabete honetan ez baldin bada, datorren hilabetean edukiko dugulako hizketagai, eta horren harira ikusiko dugu bai teknikariek zer esaten duten, eta lehenengo datorkigun gaia garbiketaren pleguarena da, lorezaintzakoa, baina orduan hor ikusiko dugu nola jokatu dezakegun udal bezala, eta debate hau noski ni prest heltzeko eta jorratzeko.
Beste galderarik? Bigarren galdera, baz ordutegiaren inguruan da, ezagutu genuen alkate dekretu baten bitartez, gero prentxan eta saretan ikusi dugu egun hauetan, eta gu alde gaude noski langile eta langileen ordutegi malgu hoien bila eta kontziliaziorako pausoak eman behar direla, hortan ez daukagu zalantzarik, baina ez zaigu iruditzen horrela egun batetik bestera ostiral arratsaldeak eta larun bat goizeko zerbitzu hori ixteak herritarrei on egingo dienik. Hau da, badakigu erregistroa larun batetan ez duela funtzionatzen, baina badakigu ere orain irekiko den ordutegi horretan herritarra askok ezingo dutela baz bulegora hurbildu. Ez dakit agian datuak orain badaude, duela 4 hilabete ez zeuden, baina orain agian badaude zenbat pertsona joeten diran larun batetan edo ostiral arratsaldetan, baina uste dugu agian erabaki honek beste denbora batzuk behar zitula, pixka bat hausnartzeko, denen artean hitz egiteko, eta naiz da hori erregistroa larun batetan ez egon, jende askok seguraski beste egun batetan ezin du bertan inolako tramitaziorik egin. Beraz, argi daukagu ere, horko langileen eskaera kontutan hartu behar direla, baina egian pertsonal gehiagorekin beste modu batean eskaini zitekeen zerbitzua. Mi eskerretzai geratzen garbi, EAJ udaltaldea ados dagoen egindako aldaketarekin edo ez? Ez dago ados. Nik bai esan beharra daukat, gai honen inguruan ez dela berria, urteak dagoela gai hau mai gainean, bazaren ordutegiaren ingurukoa. Udaran zehar ordu asko pasatu ditu dela gai hau aztertzen eta gai hau erabakitzeko tramitazioan. Esan beharra daukat ez dela egia dekretu bitartez jakin duzutenik, baizik mezu bitartez jakinarazi genuen erabakia finkoa zenean eta adostasunetara iritsitakoan eragileekin eta ondoren egin zen dekretua. Eta, lehen esan dudan bezala, urte askotako eskaere baten erantzuna da, zerbitzuaren irekiera orduak handitu egin dira, hau da, baz zerbitzua jendaurrerako irekita egongo da ordu gehiagoz egin den aldaketa honekin lehen zegoena baino, aztertu dira gure herria bezalako biztanle kopurua duten eredua edo herriak duten ereduak aztertu dira eta ez banago herri bakar batek ere ez du larun batetan irekitzen 17.000 biztanle, 20.000 biztanle arteko, 10.000-tik 20.000 biztanle artekoak. Memorizari naiz, baina esango nuke bakar bat berak ere ez. Gipuzkoan ere larun batetan irekitzen duten baz zerbitzuak oso gutxi dira, naiz eta askoz ere biztanle gehiago izan. Gipuzkoan iaia herri guztiek goizez bakarrik daukate biztanleentzako arreta zerbitzua irekita. Hondarribian goizez eta arratsaldez izango dugu irekita neguko ordutegian, udarakoan orain arte goizez bakarrik zen, murritzagoa oraingoa baino. Beraz, esan nahi dut, zerbitzua, emango dugun zerbitzua, zabala izango da, hemendik aurrerakoan ere. Aztertu dira jende fluxuak eta eskaera zen aurretik irikitzen zena baino lehenagotik irikitzea goizetan eta ixten zena baino beranduxeago ere jende fluxu ugari izaten zela eta horri erantzun zaio. Negoziaketa bat egondu da noski, ez soilik langileekin, sindikatuekin ere negoziaketa bat egondu da eta negoziaketa mai horretan lortutako adostasunaren ostean jakinarazi zen adostasuna bazegoela, eta pertsonal gehiago noski, ez da nire intentzioa baz zerbitzua ordutegia aldatu eta hor gelditzea. Pertsonal gehiago noski begira bazegoen, baz zerbitzuan egon behar zuen estatistikako administrari lanpostu bat utxik, takit, 2012 urtetik gutxi gora bera, hasiko da lanean administrari bat
lanpostu, utzi zegoen lanpostu horretan. Noski nahi dugu guk langile gehiago izatea baz zerbitzuan eta indartuko dugu hori bai. Nire ideia zen orain dagoen kokagune horretan obra bat egitea espazio ezberdin bat izateko, askoz ere erresagoa zuzeneko atentzio bat egiteko, baina bitartean beste norabait mugitu beharra bageneukan eta justu lehen bat zerbitzua udaletxe honetan zegoen eta bulego hori obretan hasi zen eta obretan jarraitzen du 2018 urteaz geroztik, eske 5 urte pasa dira. Eta ubikazio aldaketa horiek zaildu egiten zaizkit ez daukadalako nora mugitu baz zerbitzua momentu honetan. Eta gustatuko litzaidake uda amaierarako ordutegi berria, plantilla egonkortu bat izatea, zabalagoa, askoz ere atentzio gertukoagoa eta hobea eskaintzeko aukera eukitzea, baina udara pasa zait eta soilik ordutegiaren aldaketarekin konformatu behar izan dut. Bai, saiatzen naiz, baina uste dut hobetu egiten dela, bereziki harrera ordutegia zabalagoa delako, urtean zehar ordu gehiago egongo da zabalik lehentzegoena baino, eta langileen lan baldintzak asko hobetzen direla iruditzen zait, zuek badakizutelako nik bezain ongi zein mailako estresa bizi zuten jendaurreko arreta oso gogorra delako eta astelehenetik larun batera lan egiteak atxeden aldirako denbora txikia ematen zuelako. Zuek oso ongi dakizute, zuei transmititu dizuetelako sarritan bizi zuten arazo hori eta uste dut emantzaion erantzuna ez da langilei bere osotasunean asetzen diena, hori ez da nik maigainean neukan proposamena beraien aldetik, baina emantzaien aterabidea negoziatutakoa, adostutakoa izan da, eta uste dut herritarrentzako zerbitzu hobea ematen lagunduko duen erabaki bat izan dela. Jakinarazia izan zela erabakia hartu bezain pronto, hau da negoziaketa bukatu bezain pronto, eta inork ez zuen kontrako iritzitik jakinarazi. Nik uste dut jarraitutako jokamoldea egokia dela, gainera gehiago esango dut, ez da langileekiko norbanakako negoziaketa bat izan, baizik negoziaketa kolektiboa izan da, kolektiboki erantzuten saiatu gara eskaera bati eta uste dut hildo horretan jarraitzeko nahia eukiko dugula modu kolektiboan konpondu behar ditugulako udal langilegoaren hainbat eta hainbat arazo. Eskerrik asko. Sako gara orain Alderdi Sozialistaren galderetara. ¿Funcionando? A ver, por nuestra parte, yo lo que estoy observando... Gure aldetik guk ikusi duguna eta ikusten ari garena hauteskundetatik alkatea aukeratu genuenetik, gauden tokean igual zerbait egon da, baina guk ez dugu langileen alorreko bilerarik izan. Nik uste dut udal honek, eta beti esan dut, langileriaren arazoa ezinbestekoa dela tratatzea, oso oinarrizkoa da, badaukagu langilego jakin bat, lehiaketa batzuk egiten ari dira, batez ere aldi baterako funtzionarioengan eragina dutenak, eta badira zenbait gai, nire ustez interesgarria litzakena, lehenago hitz egin izana lora zaintzarena atera da, baina badago garbiketaren egoera, euskaltegiaren badaudelako hor lagun batzuk, langile batzuk, beste maila batzuk eskatzen dituztenak, liburuzaina abenduan erretiratuko da. Artxiboaren arduradunik ere ez daukago aspaldidanik, hau da, zenbait auzi ditugu mahai gainean, eta nik uste dut heldu beharra daukagula, beti kritikatu dugu langileen arazoa funtsezkoa dela, ez diogu eutzi, baina nik uste dut merezi dela elkartzea, ikustea eta informazioa.
aldi baterako funtzionarioak, gizarte langileak beti dekretuz bidez izan da, ez da bilerarik izan eta itzego esan behar bada langile batzordearekin elkartu zarete, baina gurekin ez. Kasu honetan neu nago horren jakitun. Beraz, zer eskatzen dugu? Ahalik eta azkarren elkartzea langileen gaia aztertzeko. Garbiketaren esaterako badago dekretu bat, esaterako nik ikusi ahal izan dudana hor aipatzen duena, garbiketa zerbitzua eta desinfektatzeko zerbitzua kontratatzeko arazoren bat egongo da, kontratatu behar bada, ez? Beraz, kontu batzu daude nik argitu nahi nituzkenak bileraren baten, eta hoiz eskatzen ari naiz, elkartzea langileraren inguruko gaiak aztertzeko. Hori da, lehenengo galdera. Da guztia lanean jardun dut, pertsonaleko gaien inguruan planifikazio bat egiten. Iraileko udalbatza da, eta agian zu hemen etzinen izango azalpenak eman nituenean, baina hitz egin genuen udaran zehar egingo genituen bilerak bai aurten eta bai datozen urteetan ezinbestekoak besterik ez zirela izango, ondoren gure lan planifikazioa irailetik ekainera artekoa egiten dugulako hilabeteroko udalbatzak proposatuz, lehen bi hilabeterokoak zirenean, eta hilabeteroko lan karga jarri dugu ez gure buruari soilik, baizik gu guztion buruari. Beraz, uste dut, udarako hilabete horietan langileak ere oporrak hartzen dituzte askotan, zailtasunak izaten dira jarraipen bat emateko, eta irailekoa da ohikoa dugun lehenengo udalbatza. Noskinerik galdetzen badiazu noiz egingo dugun pertsonaleko bilera bat, nire atea bakizu zabalik dagola eta emango izkizut eman beharreko azalpenak, eta gaur ere emango izkizut eman beharreko azalpenak, eta egingo dugu bilera bat datozen asteetan, espero dut, zeren niri gustatuko litzaidake, egiten ari geren langilegoarekiko plangintza hori azaldu ahal izatea batzorde batean, zinegotzi guztiei, eta baita komiteko kideei ere. Baina, ulertuko duzun bezala, irailerako etorri gera lehenengo udalbatza honetara landutako gai minimo batzuekin. Martxa hartuko dugu eta eukiko dugu aukera eztabaidatzeko, jorratzeko, proposamenak ekartzeko, mahai gainean jartzeko. Hemen aipatu da, badijoala norbait jubilatzera, langileren bat jubilatzera, besteren bat jubilatu zela aspaldian. Begira, ni jarriko dizut adibide bat, Josu. Gazteria teknikaria jubilatu zen uztailean. Nire agindua izan zen, gazteria teknikaria jubilatu aurretik, bere ordezkoa izango zena etorri behartzuela transmisio bat egon zedin. Interinoak aipatu dituzu, noski interino modura ekarri behar izan dut, oposak eta konkurtsoa egiten dugun bitartean. Eta zerbitzu horrek, gainera gogoratuko dugu, udaran, uztailean, udajolas eta udabentura programak, jende asko ume eta gaztea asko izaten dituena parte hartzen, gelditzera zijoala teknikaririk gabe. Eta teknikariaren jarraipena bermatu dugu. Gure naia eta gure asmoa da noski, jubilatzen den aldiro norbait, bere ordezkoa segituan lanean egotea. Zuk aipatu duzun adibidea artxibariarena noski ez da gure eredua. Eta saiatuko naiz ez eukitzen lanpostu bakar bat bera ere utxik ez dakizen bat urtean. Lehen ere erantzunean aipatu dudan bezala estatistika administrariaren lanpostua utxi zegoela eta orain urrian hasieran lanera etorriko dela langile bat. Utxik dauden lanpostuak betetzeko asmoa dut. Egonkortze prozesuak burutzeko asmoa dut. Lanpostu publiko deialdiak burutzeko asmoa ditut. Noski, baina hilabete beteko epean nekez egin ahal izango ditut prozedura guzti horiek, baizik plangintzak egiten ari gera, udal departamentuen antolaketak burutzen ari gera, eta garbi esango dut, oso garbi esango dut, datorren urtean lanpostuen balorazio bat egin beharra daukagu, kontratazio hori burutuko da
lanketa ez dakit urte beteko epean eginterik izango dugun, ez dagolako gure artxiboan behintzat onartutako lanpostuen baloraziorik, eta hori klabe bat oso garrantzizkoa den gako bat izango da, izan ere, banaka etortzen baizaizkit niri langileek beraien lan baldintzen inguruan aldaketak emateko eskean. Eta garbi daukat, lehen esan dudan bezala, kolektiboki jorratu beharreko gai bat dela. Ez dakit erantzun dizudan, edo ez. Erantzun diazu, baina nik usten dut, ez dakit lan egiteko modua diferentea diran. Zuk esan duzu, zure ateak irikita daude. A mí, el procedimiento del que está a las puertas de... Niri esatea alkatearen atea zabali daudela prozedura moduan ez dit balio. Ez da prozeduru baliagarri bat. Nahi duzu ni juta zure bulegora, ez daukat arazorik, ni joango naiz. No. Yo lo que quiero es que las cuestiones se... Nik nahi dudana da, eztabaida kolektibo izatea, udal ordezkari guztiak egotea langileriaren alorrean, eta ez esatea, bai, ateak zabali daude, niri horrek ez dit balio. Azken baten bakit ateak zabali daudena. Hori zalantzarik ez, horretaz. Baina langileen gaia da denon artean aztertu beharreko, eta esaten dut denon artean landu behar dugula, ikusi behar dugulako aditzera eman zein den egoera, eta ze aukera dagoen ez gertatzeko egoera geldituko zaigunak aurrera egin ahal izateko, eta esaten dudanean, esaterako langileen batzordeak, nik balioa eman nahi diet, ze lan kolektiboa egiten den langileen mailan, ez atea zabalek edo itxita dagoen. Eta daramagun denbora honetan ez dugu bilera seriorik izan gai horren inguruan. Como hemos dicho en el primer punto, el 26 de julio o el 27 de julio. Sí, pero es igual. ¿No? Claro, nosotros veníamos trabajando desde finales de junio. Barkatu, orain utzi da zu neri mesedez azaltzen. Nik esaten dudanean nire ateak zabalik daudela, ez da guztio jakin behar ditugun lan bilera bati buruz. Zure galdera da, noizko izango dugun pertsonaleko bilera bat. Hori galdetzeko, udalbatzara etorri beharrian, nire bulegora etorri zaitezkela eta esango dizut, urria hasieran izango dugula, batzordea deituko dela, hori dela nire asmoa, planifikazioarekin. Horregatik eman dizut, azalpen guztia, planifikazioarekin albi garela, baina jakiteko noiz egingo dugun pertsonaleko bilera bat lehen. Eta hori erantzun aldizut, edo zein egunean, bai nire bulegoan, bai telefonoz edo nahi duzun bezala, baina ni prestutasun osoa daukadala pertsonaleko gaiak jorratzeko zalantzarik ez euki. Nik utzi dizut galdetzen eta eta erantzun ere erantzuten dizut. Garbi uste dut, ez? Galdetu diazuna, baino askoz ere modu zabalagoan erantzun dizut ere, ezta? Ez? Edo... Zure nahi azera, gaur esatea data konkretu bat? Esango dizut, gaur data konkretu bat nahi azu? Hau da, egoera eta zenbait kolektibo eta jubilazio inguru da informazioa nire ustez ez dela behar bezala ematen. Hori da? Baina galdetu diazuna hemen denen aurrean eman dizut, ez da? Zer ez dizut erantzun? Ni enteatu nintzen. Persona bat, lagatzen zula puesto bat, ajuntzeza beste leku batea, pek esentzialako. Uste dut, ez dakite ze kasutaz ari zeren, baina uste dut azalpen hori gaur eman dudala, ez? Lehenengo udal batza dugun honetan eman dudala, ez? Eman dut, berak... Baina egin da geho. Nik jakin deniko aurretikan, ze pausuman bihar diren. Oso ondo, esango dizut nire planifikazioa zein den, planifikazio orokor bat martxan dugunean. Norbaitek lana gaur usten badit, aurrez ezingo dizut abisatu. Sentitzen dut, baina nire konpromisoa da, pertsonaleko bilera bat lehen egingo dugula, lanketa planifikazio batekin eta partekatuko dugula. Mila esker.
kasino zaharra. Jakin nahi nuke pixkat, ze egoera dagoen, ze helburu dauden, ze egin behar da, nola dagoen, iriki behar da tabernan inguruan ze problema dauden, iriki itxi, bueno, lo que se dice en castellano, si hay una hoja de ruta. Porque llevamos un tiempo... Gaztelen esaten den moduan, bide horri bat... Hor daude jende bat, iriki itxi, jendea jokuan, baina quiero saber, desde el punto de vista, qué hoja de ruta tenemos los servicios sociales de cara a los jubilados, al hogar del jubilado. Jakin nahi dudana da, zein den egoera batez ere zaharren etxeari buruzkoa, zinegotziari gai horretaz arduratzen denari emango diotitza. Esan behar dugu oso argi, kasino zarrarekin daukagun apostua, kasino zarra kolektibo elkartearekin ere daukagun apostua, garbia dela. Hemen argi esaten dizut, 4 punto jartzen ditugula maigainan. Lehenengo da, bedel eta tezaintzarena, bigarrena da, tabernarena, hirugarrena kasino zarrak antolatzen dituen ekintzak, eta laugarrena pixka bat egoitzaren egoerak ere niri pertsonalki kezkatzen hauen gauza bat dela. Lehenengo 2 puntuak alde batetik, nola da elkarrekin joan daitezke, tabernaren esleipenera dela denori kezkatzen digun gai bat, badakigu esleipenek eramaten duten denbora handia dela, batez ere horrelako eraikin batean, taberna bat edo kafetegi bat ireki nahi bada, horretarako lanketan gaude, eta gure aldetik prestotasun osoa dago hori lehen bailen jartzeko, eta horretan lanean jartzeko abisua pasata dago, orduan hornek emango ditun epe guztiak zehazki dataz ez dakit, baina horretan lanean bagaude. Hau lotura dauka, esan dizudan moduan, lehenengo gaiarekin dela bedel eta tezaintzarena, badakizute aurten, kontratuen bidez, tezaintza zerbitzu bat kontratatzen zela, gasto handia, suposatzen ziola gainera honek udalari, abuztua bukatu behartzenean, etzegoen modurik atezaintza zerbitzua renovatzeko, eta lortu dugu ere, udaleko langile batek orain egunero eraikina ireki egiten du, eta arratsaldetan ere bai, hasieran udaltzaingoek eta udaltzaingo laguntzaile bitartez eraikina ireki egiten da, eta zerbitzu hori ematen gaude. Aukerak zeuden, edo kasino zarra izten dugu, tabernaren esleipena atera arte, edo buelta bat ematen diogu oneri, apostua egiten dugu, eta alternatiba bat bilatzen dugu kasino zarra irekitzeko. Kasino zarra goizetan irekitzen da, ez da itxita egon ez egun bat, eta arratsaldetan ere zerbitzu ematen da. Tabernaren esleipena burutzen denean, horrek ere balioko dut tabernaria edo tabernara ematen duten pertsonak atezaintza zerbitzu hori emateko. Horregatik esaten dizun zegona lotuta. Kasino zarra elkarte bezala egiten diren ekintzak, badakizu aurrekontutan beti laguntza bat ematen dela kasino zarrari, eta horrekin jarraituko dugu. Are gehiago, aurten kasino zarrak ekintza gehiago burutu nahi ditu, eta gu udal bezala, uste dugu zartze aktiboa garrantzizkoa dela, eta zartze aktiborako proiektu ezberdinagoa ditugu, aurrekontutan aurreikusiko ditugunak, batez ere desgaitze kognitiboarekin lotuta daudenak, eta uste dugu kasino zarrarekin hau elkarlanean burutu beharreko zerbait dela, orduan proiektu hau aurkeztu behar denean aurkeztuko da, baina esaten dizut zartze aktiboaren inguruan apostu garbi bat egin nahi dugula, orduan kolektibo honekin badatorrela, eta gero egoitzaren egoeraren inguruan, badakigu eraikina nola dagoen, barrura sartzen bazerate, irekia dagoen, ez edo nok sartzeko aukera dauka, berrikuntza desente behar ditu, eta esaten dizut, batez ere beraiekin hitz eginda, eta nik astero beraiekin harremanetan nagola, beraien ofizinan hobekuntzak ezberdinak behar dira, ordenadore aldetik, wifi zerbitzu aldetik, eta izendatu dituzten beraiek prioridade guztiak lehenbailen horrekin martxan jartzeko ere, eta dituzten beharroiei aurre egiteko. Eta udalarekin kasino zarraren inguruan postu garbia da
behar dutena eta beraiekin elkarlanean aritzea. Eskerrik asko. Hirugarren galdera? Bai, hirugarrengo galdera, nik usten dut, hemen, yo creo que... Nire ustez, herritarren partaidetza, taldeen partaidetza hor bazen talde bat, hirugarren adinekoen kontseilua, ibiltzen zen afalgi, sindikatuak, elkartzen ziren lagun batzuk, zelan edo alan, antolatzeko denon artean nagusilan eta beste talde batzuk elkartzen zirenak udal mailan iritsi trukea egiteko eta udalari zenbait iritsi ematea. Aspaldi honetan ez dira elkartu eta ematen du gai hori geldiri dagoela. Ez dakit bertan bera utzita dagoen, indarrean dagoen deialdirik izango den udalak ze parte dauka gai honetan edo nola edo ala, ia deirik egongo den ez den egongo. No sé si has participado en él, yo desde luego. Josu, zu jakingo duzu, nei 8 urtean egon naiz, ez dute zer jakin, ez naiz partaide izan, ez dut aktarik ikusi kontseilu horren gainean, beraz, zerbait baldin badaukazu horren gainean helarazteko, badirudielako zu gu baino gehiago dakizula. Sobre ese consejo tiene razón que... Egia da, kontseilu horretaz, izan bazen, eta teknikariarekin, gizarte zerbitzuetako teknikariarekin, esan zidan, aspaldian kontseilu bat izan zela, berriro planteatu dugu hau, zenbait talde, zenbait kolektibo, zuk aipatu dituzunetako batzuk, esaterako nagusilanek, baina badirudi, ez zegoela borondaterik, kontseilu hori, aurrera jarraitzeko guk nahi dugu, uste dugu gainera garrantzitsua dela, baina jakin behar dugu adinekoen talde guztien euren iritzia adieraztea eta gizarte zerbitzuetako teknikarekin gaia lantzen arena ez. Esan didazu deia egingo duzuela, ezta? A ver, yo tengo la costumbre. Nire ohitura da, behar bada medikuekala aholkatuta, ni ibilbidetxo bat egitea egunero, eta batzutan amuten ez da oso onargarri, gabarra bakarra, hondarribin gelditzen den eta ondoratuta, urperatuta ikustea, gustatuko leitzaidake, behin baino gehiagotan aipatu dut, baina auzi hori, gai hori, nik uste dut, eta pena merezi duen kontu bat, marea beran dagoenean, itsasoa gora egiten duenean, estali egiten du guztiz. Beraz, ondareari dagokionezia udalak pentsatuta daukan parte hartzea, edolako gauzak ere barruan sartzea. Zuna jakin badakizun arren, zurekin ere hitz egiten aritu izan baitira gai honen inguruan, eta lanketa hori martxan dagoela badakizun arren, herritarrek ere ezagutzeko eskubidea badutenez, eta lanketarekin lanketa abiatu eta jorratzen ari den zinegotzia hortziri eskatuko nioke azalpenak ematea guztioi. Arratsaldeon. Bai, batetikan harritzen dit, galderak, egia esaten badizuet, harritzen dit eta eskertzeko galdera da, bai? Ze nire ustez, agian galdetu beharko nuke, aber orain arte zer egin den. Badugu debate interesgarri bat, nire ustez, sentsazioa daukagu ez ote garen gure herriko ondare zabalari bizkarra ematen ari, bai? Eta hor badaukagu hainbat elementu, eta ez dakit ez geran etorkizunari begirako plangintza baten barruan ari, ez dakit ez geran hiri eredu, etorkizuneko hiri ereduari, lanketa hortan ari gera, ez dakit ez geran hirigintza nolabaiteko, beti ezagutu dugun porlanezko eredu horri garrantzi gehiegi ematen ari, eta ez geranari bizkarra ematen, bere osotasunan esango dut, gure herrian daukagun ondareari, ez?
Jakin badakigu hainbat interbentzio egin direla urtetan zehar, baina badugu itsas ondare garrantzitsua gure herrian, badugu landa eremuan baserri inguruan babestu beharreko ondarea, eta zoritxarrez hartzen diren erabakiak bestelakoak dira. Eta esango dut, sentsazioa daukadala, sentsazioa baino gehiago, bizkarra ematen ari diogun gure ondareari, ez? Batzutan hainbestetan gora aipatzen dugun gure herriko identitate hori, eta gai izan beharko ginateke denon artean herri ikuspegi batetikan gure ondare hori balioan jartzea, eguneratzea eta balioan jartzea. Eta behar duguna da memoria bat, eta memoria bizia, eta dinamikoa. Eta gure aldetik, guri dagokigunez, egia da, arreta deitu izan digula, besteak beste, amuten, Jaizubia ibaia itsasoratzen den eremu hortan topatzen dugun itsas ondareko elementu horiek. Jakin berri dut, bazeudela beste asmo batzuk, gabarra horrekin beste nolabaiteko planteamendu batzuk, eta pentsatzen dut hasieran aipatutako ereduari erantzuten ziola, eta ze izan duen gure ekimena? Gure ekimena izan du da udalontan sartu, eta 3 hilabeteko epea gauzatu binolen, eta niri dagokidanez 2 hilabeteko epean, gabarra hori nolabaiteko berreskuratze lanetan jartzea. Entonces, si se pide que avancemos, estamos a... Besterik da, denbora behar degula, baina behintzat, hobeto edo okerrago egin gure apostua eta gure bidea izango da gure herria hobetzea zentzu guzitan, ez? Hartu emanetan jarri gera jada, eta esango dizut, irailaren 4an, gabarrako jabeekin, eta azaldu dugun nahia da, kezka, eta zuk ondo esan duzu bezala Josu, okerrez banago, abuztuan erdi aldera edo ondoratu zen, jada gabarra horrek ez dauka nolabaiteko flotabilidaderik edo, eta berandu baino lehen, batetikan, usteltzen baino lehen, ze zubilan beste aldean ikusi dezakegu, tamaina handigoko beste gabarra batzun saietzak, eta berandu baino lehen egin duguna da esku hartu, eta gure asmoa da, prozedura guztiak eta tramite guztiak eginda gure ganatzea gabarra hori, eta ondare bezala katalogatzea, eta bere balio ematea, eta berez beste gauza askoren artean daukagun nortasunezko kultur ondare hori bere hortan jartzea, ez? Eta induguna da, esate dizut, 2 hilabete terdiko epean, martxan jarri. Beldura dugulako, kezka dugulako, batetikan esan bezala, prozesu hortan ustelduko litzatekela, edo eta beste gai askotan eta gauza askotan pasa izan den bezala, beste kanpoko elkarte erakunde batzun eskutan geratu zaizkigu hainbat eta hainbat altxor eta hainbat ondare, ez? Eta bueno, hau esan da, bere bidea izango du, eta pentsatzen dut eta nik espero dut datozen hilabetetan berreskuratuko dugula elementu hori, eta gainontzean prozesu horrek jarraitzen duen bidean informatuko dugu, azalduko dizuegu zein den gure asmoa, eta evidentemente da nolabaiteko elementu hori bizitza emateko aukera. Ez dugu planteatzen Hondarribi, gure herria Hondarribi erakusgailu bat izan dadila. Nahi duguna da elementu bizi batean bihurtu eta bilakatu. Eskerrik asko. Urjada etortzen balin bada, eta ondautu balin badao, ingoik eraman, Osa, que rompe todas las amarras, Horik arriskua. Eskerrik asko jakinarazpenagatik. Motza. Ja, baina, txalo, eske adostuta dugu... Eske, zuzenean guri esan digu,
Orduan, ustez, Adostu, erantzuna... txalo, baina hitza nik emate dut, adostuta daukagu hitz ronda bat, eta nahi baduzu adostuta ez dagoen arren bukatutako galderen ostean, emango dizut hitza nahi baduzu hitza hartu, baina adostuta daukagu eta errespetuagatik badago talde bat, bere galdera eta erregutarako tartea zuena orain, eta uste dut merezi dutela beraien galdera edo erreguak egitea. EH Bilduko ordezkaria, mesedez? Bai, eskerrik asko. Guk galdera bakarra daukagu, eta galdera planteatzen dugu, iruditzen zaigulako herritarrek jakin beharreko kontu bat dela, eta badakigu ere atea zabalizagola, eta informazioen berri EH Bilduk ere jakinarazi zizuela bere egunean, baina iruditzen zitzaigun garrantzitsua gaur honera ekartzea. Eta kontua da, maiatzaren 30ean justu udala eta foru hauteskundeak eta 2 egun ondoren, Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumen sailak publikatu zuela energia berriztagarrien lurraldearen plan sektorialaren aurrerapen dokumentua. Eta aurrerapen dokumentua izanik irekitzen zuen epe bat berari alegazioak egiteko. Dokumentu honek dio beste gauzen artean energia ozeanikoa lortzeko Euskal kostaldeetan aukerariko berena dela olatu energiaz baliatzea. Eta dokumentuak identifikatzen ditu 12 kai berri olatuen gune hori bertaran jartzeko. Eta horien artean gure kai berria dago, Hondarbiko kai berria dago. Orduan, uztailean bukatu zen alegazioak egiteko epea, eta jakin nahiko genuke tokiko gobernutik ze irakurketa egin zenuten horri, eta alegazioak egin baldin bazen, badakigula baietz, ze zentzuan egin ziren edo zen norabidean. Eskerrik asko. Noski irakurketa presaskoa besterik ezin izan zuen izan, eta horren inguruko eta alegazioen aurkezpenaren inguruko informazioa ez ditxuk emango du. Eskerrik asko Igor. Eta garoa, galdera luzantzeagatik. Bai, dio zuen bezala, zuen bitartez ezagutu genuen abantze hau martxan zegoela. Egia esan egun batean egin behar izan genuen tramitazioa, eta arrazoia duzu gerora ez degula zabaldu eta helaraziko dizuegula dokumentua. Dokumentuak oso irizpide edo izaera juridikoa dauka, eta nahiko mardula da, 60 bat horri ditu. Saiatuko naiz laburtzen eta sintetizatzen behintzat ulertzeko moduan. Diozun bezala, Hondarribiri ez dio hola modu sakon batean afektatzen, egia da, planteatzen duten itsasoko zentraloietako azkena izango zen Hondarribikoa egiten, eta gainera baloratu genuen oso viabilidade gutxi ikusten geniola proiektuari, izan ere Hondarribiko kaiak dituen esku hartzeak kontutan hartuta itsasoaren indarra ez dakigu nahikoa izango den. Hala ere, bai, sartu genuen alegazioa, eta alegazioak ikuspegi pixkat orokorragoa eduki du. Zioen multzak bitan multzokatu genituen, alde batetik daude prozedurari buruzko zioak, eta bestaldetik edukizkoak, bai? Orduan, prozedurari dagozkionak hiru zio identifikatu genituen, alde batetik izan zen, alegazio horiek egiteko epea murriztuta gelditzen zela, izan ere, naiz eta kalendarioaren gainean 45 eguneko epea eman zioten, epe hori izan zen maiatzaren 10-etik uztailaren 24 arte. Udal guztiak ginenean, hauteskunde prozesuan buru belarri, eta iruditzen zaigu, kalendario gainean betetzen bazen ere, errealitatean epe hori etzela betetzen. Orduan, hori lehenengoa. Bigarrena izan zen, dokumentazio grafikoa etzala garaiz ekarri. GIS sistema informazion geografiko da, bai, limiteak eta ja planoetan ikusteko hori epea bukatu baino aste bete lehenago helarazi zitzaigun, eta evidentemente ez da denbora nahikoarekin helarazi, eta gainera ez zuen kontrasterako aukera ematen.
Eta hirugarrena prozedurari dagokionean da parte hartze prozesuari egiten genion hausnarketa, ez? Oso parte hartze zabala eman zen, udal askok parte hartu zuten, eta gero udal hoien erabakia edo hausnarketak ez dira kontutan hartu, eta gainera oso modu itxusian erantzun zaie, ez dakizute zertaz ari zareten eta ez dugu onartzen, ez? Orduan, iruditzen zaigu parte hartze prozesu bat beste modu batera tratatu behar dela. Hori prozedurari dagokionean, eta edukiari dagokionean, batez ere 2 mailatan, aberrez naizen siglekin liatzen, porque, badakizute lurralde antolamendurako, baditugula arautegi maiakatze ezberdina duten arautegiak, bai? Orduan, honetan PTS batetaz ari gara, eta PTS-aren gainetik dago PTP eta DOT, bale? Bueno, azkar noa, nahi badezute, gero batzorde batean egingo dugu, bale, orduan, PTS honek daukan arazoa da, bere gainetik dauden dotei kontraesana egiten diela. Batez ere, ingurumenaren babesari dagokionean, dotek babestu egiten dituzten eremu batzuk, PTS honek ez ditu aintzat hartzen babes neurri horiek. Orduan, horrek ja eragiten du nulidad de pleno derecho bezala ezagutzen den hori. Eta ez hori bakarrik, baizik eta bere maila bereko beste PTS batzurekin ere talka egiten du. Hala nola, lurralde antolamendu paisaia babestu kudeatu eta antolatzearen gaineko dekretuarekin, Euskal Autonomia Erkidegoko nekazaritza eta basozaintzako lurralde plan sektoriala behin betiko onartzen duen dekretuarekin, eta Euskadiko natur ondarea kontserbatzeari buruzko legearekin eta hegazti nekrofagoak, barkatu farraiteazke, nekrofagoak kudeatzeko planari buruzko foru aginduekin. Orduan, ikusten dugu, beste lurralde antolamendu plan askorekin ere talka egiten duela, ez? Hau da, ni nerera eta beste guztia kontutan hartu gabe. Beraz, guzti hau kontutan hartuta lau puntu eskatzen, edo helegiteak 4 puntu biltzen zituen. Lehenengoa zen, plan sektorialari hasierako onarpena ematen zion agindua deuseztatzea eta espediente artxibatzea. Bigarrena da, espediente berri bat izapidetzea. Hirugarrena da, bitarte horretan hasita zeuden obrak, obra nahiko handiak hasiak daude, horiek bertan bera gelditzea, eta azkenik, benetako informazio, jendaurreko informazio hori 45 eguneko EPA ematea, eta hori txukun egitea. 4 puntu hauetan, laburbiltzen da elegitea, baina helaraziko dizuegu, dokumentua. Ez, eskerrik asko, eta, 24 ordu baino gutxiagotan egiteko, bazegon bai. Mi esker, lehen hitza eskatu da errigu eta galderen tartean, zure da hitza? Bai, mi esker Igor. Hortzi, mesedez. Eman digula Bizkarra ondareri, igual pixka fuerte izan da. Nik ikuspegi desberrinako nola zaindu, nola kudeatu, hori ez da edan, desberrinak izango ire. Baina gabarraren arira ez dizut onartuko utzi dugula eta ez. Maiatza erdikaldean ondoratu zen, ingenun ustu, ingenun solua konpondu, eta gero abuztuan ondoratu zen, zuk esan zenun moduan. Eta ez genuen uretatik atera, eta jarri nun, eta egon ginen aipatzen ondare hori konpondu zela, eta hasi ginen begiratzen nola atera konpontzeko. Batez ere, mantentzeko. Zeren badakizuzuk, egurrezko itsasontzia, txalupa, gabarrak edo nahi dena horri, ureta mantentzen dela hauerena. Eta horren mantenua bai. Bazeuden proiektu batzuk hori mantentzeko, baina gu Bizkarra eman geniola, pixka fuerte. Agian bai da desberdina. Batez ere horregatikan. Ze nahiko friki naiz barkokin baitare, eta ne ustez hortan gutxienez, batez ere zuzenketa hori, Eskertzen da erreguta galderetan nola baiteko balorazio sentimentalak ere egiteko balio dutela. Ez dut uste debatean hitz egingo duzuten nahi baduzute zuen artean, baina bakoitzak egiten du balorazioa egokien iruditzen zaiona, eta espaldin badago beste galderarik edo beste erregurik, arratsaldeko 8etan
amaitutzat emango dugu iraileko ohiko udalbatza hau. Mila esker guztioi etortzeagatik eta egindako ekarpenengatik.